Gaur, Intxaurrondoko kuartelaren aurrean elkartu gara, bertan eman diren ehunka tortura kasu gogorazteko eta salatzeko. Bide batez, gogora ekarri nahi dugu Intxaurrondon ez ezik, Euskal Herriko eta Espainiar Estatuko beste hainbat kuartel eta komisaldegietan ere, milaka pertsona torturatuak izan direla askapen prozesuaren parte edo gertukoa izateagatik. Gutxienez, 5.657 torturatu izan dira Euskal Herrian. Urteetan zehar, Intxaurrondoko kuartela izuarekin eta jazarpenarekin lotutako izana izan da. Oso ezagunak dira bertatik igaro diren Euskal Herritarrek pairatu dituzten tortura latzak. Izan ere, Espainiar Estatua bere burua demokratikotzat duen arren, bere lege burgesetik kanpo dauden praktika burutzeko prest egongo da beti zapalkuntzak aurrera eramateko xedearekin. Hau guztia kontuan izan da, ezinezkoa zaigu beste aldera begiratzea eta zer gertatu izan ez balitz bezala jokatzea. Horregatik, hemen bertan eman diren eta ematen jarraitzen duten jazarpen kasuak salatzeko beharrean gaude. Jasotakoak iraganaz haratago, berriz gertatzeko baldintzak indarrean daudelako oraindik, eta tortura horiek pairatu dituzten pertsonak ez dutelako inolako errekonozimendurik edo zilegitasunik. Horren aurrean, borrokatzea besterik ez zaigu geratzen. Iraganean Estatu Espainolaren partetik tortura pairatu dituztenengatik borrokatzea. Batez ere, etorkizunean inor torturari pairatu behar ez izateko. Azken helburu hori lortzeko, Espainiar eta Frantziar estatuen zapalkuntza gainditu eta Euskal Herri langilearen mesedeetan jardungo duen Euskal Estatu independente eta sozialistaren bidean borrokatu beharra dugu. Eta bide horretan, amnistiaren lorpena ezinbesteko helburua dugu. Amnistia baita Euskal Herri langileak inolako jazarpenik ez pairatzeko berma bakarra. Independentzia eta sozialismoaren bidean, Euskal Herriak amnistia.